Nerea, taberna azpiko biltegiraino jaisten zizkizun nahi edariak orain arte. Gaur ordea, barraren ondoan utzi dizkizu. Nerea tabernaria da, eta Unai edari banatzailea. Unaik taberna azpiko biltegiraino jaisten zizkion edariak nerea orain arte. Gaur ordea, barraren ondoan utzi dizkizu. Iruna bertso, zortziko txokia, nerea hasi. Biltegira jaisteko zabiltza perezan, eta nik hasi behar det kolpetik kexan, edari denak hemen goian bukatezan, kargu igoera izan alde zuen presan. Bi faktura ekarri nolako trantzean, horri esaten zaio azala jartzean, lungaban soluzio da baja hartzea, eta sartu ez baretatu ezean denak bajatzea, eta nire ala naiz baina zure zabiltzterko, lehen badira maika zer horren antzeko, hori da biltadea aitzaki jartzeko, total biharko botila tristeek hartzeko, total biharko botila tristeek Berdin dio zerbeza, Eduardo